Bueno, bere urriak 7 harretan hasi zen movida guztiakin. Bueno, pixkat harrapatu gintuen eta pixkat impresionata geunden eta ikusita ez zegoela erantzun bat, zerbait egin behar zela, bat manifatara joan ginen, baina manifara joatea etzen nahikoa, zerbait egin behar zen. Eta zer egin, eta boikotakin hasi, bestiakin hasi, eta horari ginen kuadrillan, lagunen artean, zein daiteke, eta halako batean, izan genuen kontaktu batzuk Jerezaldian, eta horiek bazutela ja zirkulo bat, mugitzen ari zirela, eta bazutela nola bideratu gauzak, ze forma eman, eta nola dirua lortu ezkero bialtzeko gazara. Horrekin esan genuen, behintzat hori bada zerbait, eta hortik hasi ginen, eta egin dituen ekintza batzuk, eta hartatzen genuen diru guzia, biali, eta hori zen gure hola hasi ginen. Eta gero eta gauza gehiago, gero eta jende gehiago inguruan, gero eta hortan gabiltza. Aurten adibidez, zein genuen, Baskari herrikoi bat genuen, horrek genuen azteko horrekin hasi ginen joan urtean, aurten hori egin dugu, hortaz aparte egin dugu. Santa Tomaseko txosna. Santa Tomaseko txosna joan urtean, gazte egun handi bat, hori da guk ez duen egin. Gaztiak urbildu ziren gu gana, eta gero sosketak, gero merchandising diseinu bat egin genuen, eta oso arrakastatua izan da, eta asko saldu dugu. Kufilak ere, kufila pila bat lortu genituen Jaizkibel konpainia entzat, eta haiek ere diru mordo bat eman zigun. Zein gero, orain ere teila... Orain egia auzoko teila fabrikatikan eskatu dizkigute, beste 500 kufila, horiek mugituko dituztela, eta ere beste diru sarrera badago. Nahiko babesa ikusi dugu, jendeak gogoa dauka laguntzeko, gogoa dauka zerbait egiteko, beti gordoia, behar dutela norbait nunca kanalizatu, eta orain gu hasiera, eta gure bidez jendea ari da erantzuten, eta alduen moduan, individualki eta bere laguntza ematen du, bere ekarpena egiten du, eta badago pulso bat, baina, beti bezala. Jendea badugu, behin kalera aterazkero ideiaren bat, Baskaria dela, edo kufila saltzea, edo bat edo beste dela, eta jendeak urbiltzen. Dantzariek ekarri genitunean handikan, zizkotanetan, bete zen auditorioa, jendeak nahi du, behar du, baina beti behar da zeinek egin. Claro, guk noski, baina ikusten dugu ere beste jende batek behar hori daukala, eta arro hori, baina etxian dago, behar du norbaitek emati aukera, hori da azkenean. Hori da, orain daukagun erronka dela horreri buelta ematea, zertik berez lortu dute itzaltzea jendearen sua, eta ikusten da ez dela egila. Eta horreri batzaio kaina eta jendeak jendeari ikusi ezin degula relajatu eta genozidia badarra jela eta jarraitu dugula. Duela 2 hilabete arte oso piko gora igo zen tentzioa, mobilizazio izugarriak izan ziren, inoiz ez dira holakoak egon, eta gaude kontrakoan, baina espero dugu ere hori igotzia eta... Jendea konturatzen ari da, benetan konturatzen ari da, ez zela egila. Ona zen, eta palestinarrek onartu zuten, ez zutelako besterik, baina ez da ona. Gelditu da, jarraitu da borrokan, eta